berreturak azalduko ditugu. Atzo azaldu genituen berreturak. Gogoratzen duzu? Bai. Zenbaki berdina, adibidez, 3. Biderkatzen dugunean, hainbat aldiz, adibidez, 3, bider 3, bider 3, bider 3. Zenbat aldiz errepikatu dugu 3a? 1, 2, 3 eta 4. Beraz, errepikatzen dugun zenbakia edo biderkagaia zenbaki handiz ipintzen dugu. Eta zenbat aldiz errepikatzen den zenbaki txikiz bere ondoan goiko aldean eskuinean. Bai? Adibidez, 4 bider 4 izango zen 4 zenbakia 2 aldiz errepikatzen da biderkatuz. Kontuz, biderkatuz. Ez zen izango batuz. Bai?